hasi ginen ondo pasatzeko hori bagenekan argi, nahi genuela heavy metala jo, baina hizkuntzan autua esan izan era kontziente baten. Badaukagu lagun bat, Iker Rokandio, berak egin ditu Jotake Mari eta olako kanta ezaun asko beranadia, eta hasieratik Xabik ezautzen zeban da, esan gotzate Ikarriri letra bat etxeko, eta intzeban erderaz. Eta besteri barin abesten hasi nintzen, eta batean izan zen, oso arraro sentitzen nintzala, enitzan identifikatzen erdal heavy metal estilo horrekin, ez dakit, nire burua ez neban eroso eta horretara egokituta ikusi. Eta eskatu betzan, Ikar, euskeraz etzen mozu letra bat, super arraro sentitzen naiz, da flipe bada euskeraz etxea, eta justu intzeban Jotake. Jotake da gure lehenengo batera genuak kantetan. Ekarri zaban letra hori, eta ez da gitzi, igual ekarri zaban egunean igual jovenuan, 20 bidar kantua igual, eta super emozionauta, eta esan izan erabakitako kostienteki erabakitako gauza bat, izan zen identifikazio kontua, eta batean euskera sekarri zebanean da jotzen, hori izan benetakoa, eta hortik aurrera, ez genuan erabaki behar izan erderaz euskeraz, inglesez, euskeraz hasi ginen hitzak egiten, eta gu pentsatzen genuan, holan, gauza oso arraro bat etxen ari ginala, eta igual jende asko kezea, ulertuko, baina holan urten ginen, autentikuen ez esango, baina, barruari jarraituz.